Egunon eta ongi etorriak 2017ko konpartzakide egunaren aurkezpenera. Bilboko konpartzok lapikoak berotzen hasia gara. Oso gutxi falta da Marijaiaren bizita jasotzeko eta jada aste nagusia airean usaintzen dugu. Horregatik, konpartzakide eguna ospatzen dugu zapatu honetan. Urtero bezala, 29 konpartzetako kideok jaiari agurra egingo diogu. Bilbo osoari gonbite hori bera luzatzeko. Konpartzakideon festa handiarekin bat egin nahi duen orok, Eusko Labelen eskutik ekarritako tomate eta piper berde dastaketa eskainiko da, eta Bizkaiko txakolinaren botilakada batzuk izango ditugu topa egiteko. Hemendik eskerrak eman nahi dizkiogu Eusko Labeli eta Bizkaiko txakolinari, Bilboko konpartzoi eta aste nagusiari ematen dioten babesagatik eta egiten duten produktuen ekarpenagatik. Bilboko konpartzetatik aurten bi nobedade nagusi ditugu. Batetik, umeen parte hartze aktiboagoa sustatzen hasiak gara. Orain arte, hainbat eta hainbat ekintza prestatu eta programatu ditugu gure txikientzat. Aurten, pauso bat haratago joan nahi izan dugu, eta haiei protagonismo osoa eman. Konpartzakide eguneko umeentzako ekintzak aurrek diseinatuak izan dira, haiek pentsatuak eta haiek erabakiak. Ziur gaude asko dutela guri irakasteko eta hildo horretan jarraitzeko asmo irmoa dugu. Bestetik, hortuko produktuekin soilik egindako platera estreinatuko dugu, eta egun batez luzatuko dugu bilbotarrek eta mundu osoko bisitariek hain gustoko duten gastronomia lehiaketa. Aste nagusiko astelenean ere gastronomia lehiaketa izango dugu, eta pertsona veganoen urteetako eskaria integratuko dugu Bilboko konpartzen programazio gastronomikoaren eskaintzan. Patatak saltza berdean. Eta han eta hemen jai herrikoiak benetakoak izateko, badago ezinbestean bermatu behar den oinarri bat. Eta Bilboko konpartzetatik abisu bat bota nahi dugu gaurdanik. Emakumeok libre bizi behar ditugu jaiak, bestela ez dira jai herrikoiak izango, bestela ez dira jaiak izango. Gure mezua argia eta garbia da, aste nagusian ez dugu erasotzailerik onartzen, ez Bilbon, ez da inongo jaietan ere.